adingabeen zentroetatik etorri dira. Ez dut beren aurrekariei buruz ezer jakin nahi aurreritzi gabe ezagutzeko. Jakingo duzu, ez da larreza izango, ezta? Eskamuti hauek bigarren aukera bat merezi dute. Lehenengoa sar dadila, mesedez. Antxante. Zer jakin nahi duzue? Karla da zure izena, ezta? Karla Cayetana. Itzei gozu pixka bat zutaz. Ez dakit ze esan. Jatorra naiz. Normala. Moda gustatzen zait, bidaiatzea, erosketak egitea, belaontzian nabigatzea, autoa gidatzea. Autoa? Ez daukazu karneta edukitzeko adinik ere?